Udalak eta eskolak elkarlanean COVID-19 testu inguruan online jardunaldia burutu dugu, eta izen berarekin ikerketa burutu genuen 2008ko ekaina uztaila bitartean. Pixka bat ikerketa honen testu ingurua COVID-19 testu inguru horren agerraldiarekin abiatzen da, nolabait martxoaren hasieran hartutako lehendabiziko neurriak etxealdia agintzen digute, eta baita ere hezkuntza sailetik eskola jardunaren etenaldia. Eta etenaldi horrek nolabait aurrez aurreko eskola jarduna aldatzen du eta online edo modu telematikora bideratzen du. Ikastetxe bakoitzak bere erritmora eta bere egiteko moduetatik. Eta testuinguruaren beste alderdi bat izan da, etxealdian eta eskola jarduna etetearen ondorioz, desabantaila egoeran eta egoera zaurgarrian dauden haur eta gazteen beharrak azaleratu dira, eta behar horien artean oinarrizko beharrak eta bestelako behar teknologikoak eta ikasten jarraitzeko beharrak ere azaleratu dira. Testuinguru horretan ikusi genuen udalak beraien kabuz ari zirela erantzun bat artikulatzen eta ekimen desberdinen berri jaso genuen. Ekimen horren berri jaso eta berehala planteatu genuen ikerketa bat abiatzea esan dudan eta aipatu dudan testuinguru honetan. Eta gaur egin dugu izen berarekin jardunaldia eta bertan nahi izan dugu sozializatu ikerketa honen emaitzak, gako nagusiak aurkeztu ditugu eta horrekin batera beste helburuetako bat izan da jardunaldi horretan gogoeta gai bezala jartzea, eskola eta udalen arteko elkarlanak COVID testu inguruan, baina COVID testu inguru honetatik harago ere begirada jarriz. Pues desde el Ayuntamiento de Ermua, con respecto a las medidas que en el ámbito de educación hemos desarrollado frente al COVID-19, podríamos mencionar que se ha hecho entrega de material de prevención a los centros escolares, que hemos acometido obras con respecto a la reestructuración de aulas y nuevas habilitaciones que han permitido el desdoble de grupos. A la vez, con los alumnos hemos desarrollado diferentes acciones que han facilitado la conciliación familiar. Hemos trabajado en la brecha digital facilitando las conexiones a la red de fibra municipal a aquellas familias que estaban en situación de vulnerabilidad. Y estamos actualmente trabajando en un proyecto para dotar también de equipos informáticos, de dispositivos informáticos a alumnado de quinto y sexto de educación primaria. En esta línea también hemos desarrollado unas líneas de subvención con unos bonos para la compra de material escolar en el comercio local. Y a la vez, hemos adaptado procesos de participación infantil que veníamos desarrollando dentro del proyecto de Ermua Ciudad Educadora a la nueva situación y atendiendo a las medidas de seguridad. Gaur goizean elkartu garen foroa benetan aberatsa izan da, izan ere pandemiaren olatu honek harrapatu gintunetik, aukera gutxi izan dugu, gogoeta sakonak egiteko, presma pixka bat igotzeko eta horrelako foroek aukera ematen digute, esperientziak elkartrukatu, egindakoa baloratu eta zalantzarik gabe aurrera begirako erronkak partekatzeko. Gure udala seguruenik ezaugarritu da gehien hezkuntzaren alorrean neurriak hartzen izan dugun azkartasunagatik eta gure gogoeta partekatu nahi nuke, izan ere iruditzen zait azkartasun horrekin erantzun ahal izan dugula, justu ere aurrez baldintzak sortuta genituelako. Baldintzak sortuta genituen udalaren eta ikastetxeen arteko lankidetza sendoan jarduten dugulako azken 14 urtetan, eta horrek elkarrekin lan egiteak eta elkarrekiko konfiantza horrek ahalbidetu digu egoera urgente horretan ere neurriak modu bateratu batean adostu eta aurrera eramatea 3 printzipioren baitan esango nuke. Alde batetik, herri interesa erdigunean jarri etengabe eta ikastetxeen interes partikularrak albo batera utzez, hau da, interes komunak interes individualen gainetik, bestetik ekitatean eta erantzunkidetasunean oinarritutako markoetan lan eginez eta beti ere azkenik kontsentsua lehenetsiz, kontsentsua ezberdinen artekoa, kasu honetan sare eta profil ezberdinen arteko ikastetxeen artekoa.
Gaurko jardunaldian talde gogoetaren emaitzak lau lerroburutan laburtu daitezke. Lehendabizikoa izango da kultura politikoaren aldaketa bat behar dela, elkarlanera bideratzen den kultura politiko bat. Bigarren lerroburu bat izango litzake herri hezitzailearen marko bat partekatzea eta marko horretatik bideratzea estrategiak eta esku hartzeak. Hirugarren lerroburu bat izango da herri ikuspegi batetik aritzea, hau da, interes partikularretik abiatu ordez herri ikuspegi bat izatea, eta azkenik eta behar bada lerroburu izarra izan daitekeena da udalek hezkuntzan dituzten eskumenak zabaldu edo areagotu behar direla. Oinarrizkoak edo dekretuz ezarrita dauden eskumen horietatik haragoko eskumena behar dituztela hezkuntzan esku hartzeko. Pozik gaude askotariko eragileak parte hartu dutelako, irakaskuntzatik datozenak, maila ezberdinetakoak, udaletako ordezkariak, teknikariak eta bestelako eragileak, hori alde batetik. Bestetik uste dugu irekitzen ari dela eremu berri bat, arrakala berri bat, udalen da eskolen arteko harreman eta elkarlan horretan. Iruditzen zaigu baita ere arrakastatxoa izan dela gogoetarako prestutasuna egon delako, gai honek hezkuntzaren deszentralizazioaz gogoeta egiteko ematen digulako, eta aurrerantzean ere gai honi helduta aritzeko prest agertu direlako aipatutako eragile horiek guztiak.